Bueno, Jokin, sorionaz. Bai, eskerrik asko. Aurten be irabazle? Bai, ba bueno, aurten bai irabazle, ba Raulekin batera indo dizisa dana eta azkenengo eskaidetan, ba pizka ventaja pizka hartu da hoitzo bai. Irabazi aurten bai, herrixan irabazte beti da berezitza, así que eskerrik asko bai. Bai, kilometro bat luzigago izan da urtengua, igarri dozu ibilbide desberdintasun hori? Ez, azkenian eskaira gora, eskaira bera, eskaira bera ez, baina kilometro bateko gora beria asko este galtzen. Ja, eskaileretan ze moduz moldatu zara urten, ja, jakinian zedan? Ba, bueno, ondo. Lurra guztixa zan orduan kurbak eta hartzekoan kontu zibilidea zan, baina, bueno, ondo moldo gara. Eroriko horren bat behitzen da, ez da? Bai, guztu, bai, ez zehose komenta dutu, baina ez dakit. Azkenean, ba, goaldi honekin eta ba, baldozia dala eta ez dala, eta kurba diala, ba, bueno. Sustu engatu bada, hobe. Baina bestela, ibilbidea, ona? Bai, ba, lehen gurtia moan esan duena, ba, azkenean rutinatik ateratzeko, eskaierak igo, ritmoa diferentia dira, gogorra guga itxen da gero azkenengo rektian ritmo hartzia, baina, bueno, gustora, gustora. Bai. Pero, politza izen da, maiera nahi duzu benan, eskekin batera azken bueltia, hori zela izen da? Bai, bueno, aitxanakan horra eskoba bezala orduan esan doa, aitxai lagunen biajako. Ni Lelena eta Aitxe azkena, así que Aitxei laguntzen bueltatxo bat eman da ondo pasau. O sea, semia Lelengo ta betera nuena hori da, hori da. Bai, bai. Lelengo aldixa da Aitxekin batea karrera baten parte hartze hotela, orduan merezi zuen beekin bukatzea karrera. O sea, que entenditzen do zeuko anima uta etorri dala? Bai, bai, eskusia jarri jo ona etortzeko eta basketxo bat itzeko. Ondo, ondo. Bueno, eta gainera bizari zu poltzikoratuko duzu zenak, ez? Pasa urtia moruan Lelena eta Leleo zora luzetan. Bai, bueno, eskertuko da hori, bai. Oso ondo, ba eskerrik asko, Jokin, disfruta. Bai, eskerrik asko zuei.